Kaixo, ongi etorria. Jarraituko dudan prozedura, eta nik uste dut behar bada igual zuentzako errexena izan daitekena, izango da bihurtzea kubu hau 3x3 batean. 3x3 batean, badakizue dugula zentroa, ertzak eta erpinak, ezta? Eta guko ingo dugu lehenengo gauza, lortuko dugu zentroa bat izatea, adibidez, hau, ezta? Hemen pieza bat dago, guk hemen lau hauek bihurtuko ditugu bat. Eta ertza, batekoa dena, guk bi hauek lortuko ditugu. Orduan, hori egiten badugu, jartzen badugu, hau batetik, ezta? Esan dugun bezala. Lau hauek batera, eta bestetik bi hauek batera, osatuko genuke 3x3 bat bezala. Neko erresa. Orduan, lehenengo bi pausak hori egitea izango da. Zentroak lotzea eta ertzak ere bai. Eta hasiko genake gero 3x3 egiten. Orduan, hasteko zentroak egiten. Erabaki behar dugu nunbaitetik hastea, eta hasi gaitezea adibidez txuriarekin. Orduan, hori nola egiten da? Hemen txuri bat dago, hemen beste bat dago, orduan, hau dago, guk kontuan hartuko dugu bakarrik zentrokoak. Hauei beren zaizkigu, Horrela, ikusten duzuen bezala, zentroak ez dira apurtzen, hola mugitzen badin baitugu, albokoak. Orduan, guk beti galdetuko duguna izango da, zentroan nun dagoen? Behan ezkerrean, behan eskubian, goian eskubian, goian ezkerrean. Orduan, goazen egitea lehenengoa. Hau nun dago? Goian ezkerrean adibidez orain. Eta hau, behan eskubian. Jarri behar dugu biak bateagoteko, hau goian eskubian. Eskubia eta hau ezkerrean dagoelako. Orduan, mugituko bat, adibidez horrela, eta hau nola dago, goian eskubian, eta hau goian ezkerrean, mugitzen baitut bi hauek, ja lotu ditut biak. Orduan, zentro egiten hasi naiz, bi hori baditut. Hemen beste bat dago. Orduan, hau, honek ekarri behar dut. Modu asko daude egiteko. Nik bat egingo dut, baina nahiko modu asko daudenez, zuen nahi zuten erabilezak ez dute. Egin dezake dena da, hau eskubian dagoen, eta bi hauek pasa ezkerrera. Eta orain, igotzen baldin badut hau, hiruak lotuta daude. Bat falta zego, ikusi bat dugu beste txurioi nun dagoen. Orain, hemen ez dago, hemen ez dago, hemen dago. Nun dago, behan, eskubian. Orduan, guk egin behar duguna da, behan eskubian baldin badago, jarri bakarri dagoena bere ondoan. Behan ezkerrera. Orduan, jarriko ditugu, behan ezkerrean bakarri dagoena. Horrela, ikusten duzue, behan ezkerrean bi berekin bajarri, eta eskubian baldin badago, behan ezkerrean ikusten duzute, ezta? Orduan, beti da, bere parean bi jarri, eta behan baldin badago, beste ere behan. Orduan, zergatik egite dut hori? Nik egiten dudana da, adibidez, hau, ekartzen badut onera, lotu ditut biak, hau mugitu dudanez, gordetzen dut mugitu ez dudan lekuan. Eraman gutara. Ara eraman dut, hau mugitu dalako. Eta gesterakoan, ja osatu dut. Orduan, hau baldin bada txuria, orain, egin beharko dugu beste aurpegi bat, zentro aurkitu behar dugu. Orduan, errexena izan daiteke bekoa egitea, momentu honetan. Orduan, txurian kontrakoa bakigulako zein da, bakizut ez da, horia. Orduan, guazen, buelta ematea, eta hori bat dugu, hori bat baldin badugu, guazen ikustean nola egiten den, hemen dugu goian, eskubian, eta hemen badugu bat, ezkerrean, goian ezkerrean, primeran, egiten duguna da, igo, gorde, mugitu ez dugun lekuan, horrela, eta berriro jetxi, lero bezala, bestela puskatu ingo gendu zentro hau, puskatu iten delako. Ikusten da? Puskatu iten da. Orduan, horia badugu. Goazen beste hori batzun bila. Hemen jaz dugu. Orduan, behan badakigu ez dugula. Orduan, albo batean hemen, ez? Hemen dugu bat. Eta hemen biak, zer egin dezakegu? Beti bezala. Jarri behar dugu, bi hauen parean. Zertarako? Egiten dudalako, igo eta gorde. Beti. Horra egiten dut. Igo, gorde, mugitzen ez dudan lekua,
eta jetxi. Eta orain, hau dago puskatuta, eta hemen 3 ditut. Jarraituko dut horia bilatzen. Hemen esan dugu ez dagoela, hemen ez, hemen dago. Nun dago? Goian eskubian. Lautatik, goian eskubian. Jarri beharko dugu, bakarri dagora, goian ezkerrean. Ondo dago hor. Goian eskubian ez, bezik, goian ezkerrean. Ikusten duzuen bezala, ezta? Baina biak berekin egon behar dute. Horrela ez du balio. Jarri behar dira biak berekin. Horran, bi hilaran jartzen ditugu, eta ezkerrean. Hau dago behan, horrela. Ikusten duzu, ezta? Biak berekin parean, eta bea eskubian bade dago, ezkerrean. Zer egiten dugu orduan? Egiten duguna igo, gorde, eta jetxi. Bueno, ja, baditugu bi. Bat, eta bi. Bueno, oan hasi behar dugu, aurpegi batetik, beste aurpegi batez. Uzaiteke urdina, gorria, edo zen. Bueno, nik hemen nola, bi urdin baditutan, aprobetxatengo dut. Orduan, bi aurpegi hauek, txuria eta horia, horrela jarriko ditut, albotan. Erresago egiteko, mugitzeko. Orduan, bi urdinak. Ea nun dauden besteak. Hemen dago urdin bat. Primeran, zer egiten dut? Hemen ez daudelako zentrorik, egingo dudana izango da, mugitu. Mugitzea dut horrea, ikusten duzun bezala, eta hau, ekartzen badut honea, ja 3 ditut. Eta gaina ez dut puskatu ezerre, ze hemen ez dago ezer puskatzekoik. Puskatzeko daude, hemen txuria, eta horia. Horran, ja 3 baditut. Horran, faltazet beste urdina. Hemen ez dago, hemen dago. Bueno, guazen ikustean nun dagoen. San dugun bezala, behan ezkerretara. Horran, algoritmoa ikasiko dugu, algoritmoa simplea da, baina ikasteko ondo, Behan ezkerretara. Orduan, behan ezkerretara baldin badago, zer jarri behar dugu? Behan eskubitara, ondo. Eta beste biak bere parean. Orduan, goazen ekartzea, honea. Bat, bi, mugitzen dut, gordetzen dut, ikusi? Eta ekartzen dut, bat, bi. Eta ja, osatu dut. Orduan, hau osatu baldin badut, orain dator gure lehenengo galdera. Beste bat egiteko, adibidez, urdina egin badut, gorria, ni nahi dut. Baina gorria nun jarri behar dut, hemen edo hemen. Hori da galdera nagusia, bueno, nik hemen prepatu dizuet, jakiteko nola egin behar den. Urdina baldin bada, ezkerrian da, gorria. Noski, txuria goian baldin badago. Hora, txuria baldin badago, eskubia eta ezkerra. Nola gogoratu, zein den eskubia eta zein ezkerra. Bueno, modu desberdina daude, nik esango zuez, bi modu eta zuek erabaki zen gustatzen zuen gehiago. Bada esatea, gu, gorria, urdina, gu, idazten da, G eta U. Oda era bat. Beste aukera bat, pentsatzea hau dela aletik, Bizkaia, ezkerrean dagola, eta hau erreala, urdina, eskubian dago. Gipuzkoa eskubian dago, Bizkaia ezkerrean dago. Orduan, nahi duzuen bezala, edo beste truko bat erabili dezakezue. Gorria eta urdina izan berrian, erabili dezakezute, laranja eta urdina, edo berdea eta gorria, nahi duzuen bezala. Bueno, nik bi hauke erabakiko ditut. Orduan, urdina baldin badut, gorria bere ezkerretara doa. Orduan, bueno, hasi gaitezen orduan, gorri egiten. Gorriak egon behar du, ezkerretara. Hemen, ez dugu bat ere. Asunto txarra. Bueno, goazen ikustea, honek harri baritugulako gorriak, jarriko dugu horia eta txuria albotan, eta hemen egon borte gorriak. Orduan, hemen daude bi gorri. Orduan, bat ekartzen duena beti gordein behar dut hemen, Ekartzen dut, gordetzen dut, mugitu ez dudan lekua, kasontan hor, eta berri itzultzen dut urdina ez puskatzeko. Orduan, ja bat badut, beste bat, hau, nun dut, goian eskubian, behenik, hau, behan eskubian dut, jarri beharko dut, adibidez, behan ezkerretara. Jesten dut, gordetzea ditut biak, eta itzultzen dut. Eta ja, erauntara, baditut bi. Beste bi gorriak. Argi dago, bi gorriak elkartuta dudela, ez daude elkartuta. Bueno, goazen ikustea. Ekarri baitut gorriak onera. Eta orduan, hemen dago, adibidez, behan eskubita. Nik bere lekura eramateko jarri behar dut
bi gorria dauden lekura, derrigorez, geho honea ekartzeko. Orduan, bi gorria dauden parean, bat badago. Berdin zait goikoa edo bekoa, ez daude batera. Orduan, hau ekarriko dut. Zergatik daudelako bianen parean. Horra egiten dut. Biak eraman, ekarret gorri bat. Sartzen dut, gordetzen dut hor, eta itzultzen dut. Eta ja, baditut hiru beharren lekuan. Urdinaren ezkerretara. Eta falta zait gorria, beste gorri bat. Bikote egiteko beharko dugu goian ezkerrean jarri behar dugu. Bikote egiteko. Ze bi hauek joan egingo zaizkigu, eraman egingo dugu. Behar dugu bere ezkerrekoa. Horra joango naizonea, eta jarri behar dut goian ezkerretara. Bat, bi, joan bai dut goian ezkerretara. Orduan, hemen zer gertatuko da? Ba emanengo ditu dela bikoteak. Bikoteak. Eramaten dut, ja lortu dut bikote egitea. Zenuen eskubia eta ezkerrean. Gordetzen dut eta kartzen dut. Lehengo lekura. Ja baditut gorriak. Orduan, urdina badut, gorria badut. Orduan, orain nik uste dut badakizutela bakoitzaren kontrakoa zen denez. Gorriaren aurkakoa laranja da. Eta laranja egiten badut, berdea automatikoki ateratzen da. Orduan, guazen laranja egitea. Laranjarentzat, ikusten ez duen bezala, falta zaigu beko ezkerrekoa. Baina lotzeko beharko dugu honen bakarri dagonaren, ze hau gola mugitzen da. Esan dugu, horrela mugitzen da, ze hauek osatuta daude. Horrela mugitzen baldin badut, behar dut bere ondoakoa. Eta zen da, eskubian goian. Horran, guaz ikustea, ondo dago. Hemen ez litzateke egon behar. Goian eskubian baldin badago, ze gertatzen da, nik ekartzen dut dela, bi hauek eramaten beti binak eramaten dut, gordetzen dut hor, eta orduan ekartzerakoan, lortu dut laranja. Orduan, momentu honetan, ja, zentroak baditut. Hau da, lehenengo pausoa honen itxura hartzeko. Orduan, zentroa badin baitugu, orain ertzak osatu baditugu. Eta hori nola egiten da? Bueno, esan dugun bezala, hau horrela mugitzea, pieza ez da gertatzen, ze zentroak jarraitzen du lehengo lekuan, ikusten duzuen bezala, guk orain lortu behar duguna, da zentroak apurtu gabe, ertzak binaka lotzea. Orduan, hori nola egiten da? Ba, aukeratu behar dugu, kolore bat, gu nahi duguna, ezta? Orduan, adibidez, goze pentsatzea, guk esaten dugula, bueno, hemen dago urdina txuriarekin. Urdina txuriarekin. Eta non dago urdina txuriarekin gehiago? Ba hemen dago, urdina txuriarekin eta urdina txuriarekin. Jarri behar ditugu bat bestearen bean eta diagonalean. Guaz ikustea. Txuria berdearekin. Nola hortu zakegu? Adiz, hau bean dago. Nola hortu zakegu? Hau honea ekartzea. Behin bako duguna da. Eramaten badugu gora, goiko pixuan dago orain, eta ekartzen badugu honea, dugu bat goia eta bestea behan. Hoi da, lortu behar genduna. Baina diagonalean esan dugu. Hau, ez dago diagonalean. Dago, bat goian eta bestea behan. Egon barute horrela. Orduan, zer egiten da? Bide desberdina daude, ni bateak utxiko ez duet, eta automatikoki bete egiteko. Eta da erauntara. Egiten da. Bekoa, ekarreko du hemendik eta joango da gora. Araino, Horra egiten dugu. Hartu, eskubira eraman, gero hau igo, eta gero atzekoa hone ekarri. Eta ze gertatu zaigu? Ba ikusten duzen bezala, daudela bat hemen eta beste hemen. Diagonalean, eta bat goian eta bestea behan. Bueno, hola denean, bat goian, bestea behan eta diagonalean, pauso hau jarraituta, eskubikoak puskatzen ditugu. Hau da, guk ere mugitzen baldin badugu hau, ze goian elkartuko ditugu biak, Mugitzakoan gora, bi hauek apurtuko ditugu. Horren, askotan behiratu behar dugu bi hauek puskatuta dauden edo ez. Horren, ez dago lotuta, hona sigea, berrez egu puskatzea. Nola egiten da? Goian dagona utzi pakean, eta behan dagona igotzen da. Igo, orduan, nola igo dugun ezkerrekoa, eramaten dugu beste aldea, ara. Hau zeo lekura. Eramaten dugu, eta gordetzen dugu aurrean. Ja, gorde dugu, hemen txe. Horren, zer egin behar dugu orain? Itzuli, ekarri honera, eta zentroak berriro elkartu. Eta ja bat ditugu
bi lotuta, eta zentroa ez gertatu. Bueno, hemen dugu txuria laranjakin, eta txuria laranjakin, ze ondo. Orduan, diagonalean daude, bat goian eta beste arabean, eta hau mugituko dugu gora. Kontuz, hau apurtuko dugula. Ez dugu komenia apurtzea, lotuta daude, mugitzen dugu, hau jarreko dut. Horrean, egingo dugu. Prozedura, egin berrien eskubira, oan ezkerrera egingo dugu. Eta hau apurtuko dugu. Zer egiten da? Esan dugu, goian ezkerrekoa fijo utzi, eta eramango dugu gero ezkerretara. Orduan, igotzen dugu, ikusten duzuen bezala nik biak igotzen dut, erraxago iteko. Egin daiteke baita ere, hau, baina nik uste dut, simpleagoa dela, biak igot, akitxo. Orduan, igotzerakoan, elkartu dia biak, eraman ezkerretara, eta jetxi, jagortzeta daude, eta orduan egin behar duena da, ekarri, eta zentroak elkartu. Ja baitut. Bi hauek elkartuta, bi hauek ez daude elkartuta, ongazen oan beste bi hauek elkartzea. Hemen dugu bat gorriarekin eta beste berdearekin. Orduan, beharko nuke txuri bat gorriarekin eta berdearekin. Hemen dugu bat berdearekin. Hemen dugu bat. Txuria berdea, txuria berdea. Nola egin behar dugu? Egiten dena da. Begiratu, lotuta dauden, ez daude lotuta. Ez dago arazorik. Orduan egiten duguna da. Igo, behan dagoena. Eraman ezkerreta kaso honetan, eskubi dugulako, eta gorde. Ja, gorde dugu. Urrego pausoa, zer da? Ekarri eta lotu. Ja badugu beste bat. Eta faltazegu, hemen txuri bakarra gorriarekin aurkitu behar dugu, hemen dagoela, biak hemen daude. Horan, bat jartzen du behan adibidez, hau behan, eta hau gore eraman behar dugu. Oinu eraman daiteke. Modu desberdinetan eraman daiteke. Modu bat da, hau gore eramaten dugu, eta kartzen dugu, eta ikusten duzu bezala, bat behan dago, eta beste goian dago. Horan, kaso honetan, ikusi behar dugu, hau mugitzen dugun, eta ezkerrera eskubira eramango dugun, ea lotuta dauden hauek. Lotuta daude, mugitu inbarko dugu, hau eramango dugu, berrentzago apurtzea. Orduan, orain bai, hau apurtu daitekeenez, elkartuko ditugu biak, lotu ditugu biak, ezkerrera gorde, hemen gordeta dago, eta hori ingo duguna, ekarri eta lotu zentroak. Jasta, lau txuriakina daude, lau ertzak. Bat, bi, hiru eta lau. Bueno, oan hasi gaitezke beste kolore batekin, adibidez horiekin, esateagatik bat, zebetein bat dugulako. Bueno, orduan, hasten baldin bagea, hemen dugu horia urdinarekin. Horia urdinarekin. Bueno, bat goian dago, hau jetxe egin bako genuke. Nola jesten da? Hau neko simplea da ez. Jetxiten dugu, eta kartzen dugu honea. Bueno, horia urdinarekin, zer egin behar dugu? Egin behar duguna da, hau igo. Baina kontuz, guazen begiratzea, apurtzen dugun edo ez. Apurtu daiteke, guazen mugitzea. Mugitzen badugu apurtzen da, eta berdin zaigu ez daudelako lotuta. Orduan, hau, apurtu daiteke, berdin zaigu. Guazen lotzea. Lotzen ditugu, ezkerretara eraman, eta gorde, eta behin ingo dugu, itzuli, eta zentroak lotu. Horan, ja badugu beste bat. Beste ertz bat lotuta. Beste bat behartuko dugu. Beste hori bat. Hemen ditugu berdea eta laranja, eta hemen ditago nunbaite laranja. Horia laranjakin. Beha hemen daude biak. Bat hemen eta beste hemen. Zer dezakegu? Adibidez, hola egiten badugu, gaizkingo genuke, zenbat gelditzen da bat goian, eta beste da behan. Gogoratzen zeate, ez da? Nola egiten den hau? Jarri bat dugu bat goian diagonalean. Orduan, bide bat da erauntara, Eramaten dugu ara, albo batea, goan, mugitzen dugu hau, eta gehon atzekoa. Eta ban, biak daude diagonalean. Orain dezakegu. Guazen ikustea posible den oraingoz. Lotuta daude ezin da. Hola egiten badugu, lotuta daude ezin da.
Hola jartzeko, ez daude lotuta, oan bai. No, ez dago lotuta, mugitu ezakegu. Hasiko gara. Igotzen dugu, lotzen dira, eraman eskubira, eta gorde. Eta egiten dugu, ekarri, eta zentroak lotu. Beste ertz bat osatuta. Fataz ezkigunak, hemen horia gorriarekin, eta beste horia gorriarekin nun ote dago. Bilatin behar. Hemen dago. Bat eta bestea. Orduan, zeren dezakegu? Adibidez, hau, jetxingo dut. Eta jetxi, eta elkartu. Eta hola iten behin badut, tokatzen da parean, behin bar da horrela, Bueno, goaz ikustea. Nola hau mugituko duen gora, eskubian, zer dago, puskatu daiteke, bai, horrela ingo dugu, Igo, eskubira, gorde, ekarri, eta zentroak lotu. Horran, bi horiak lotuta, bi horiak lotuta, bi horiak lotuta, eta bi horiak lotuta. Horran, horiak lotuta daude, txuriak lotuta daude, aurre lotuta dago, ze falta zaigu lotzeko? Hemen daude. Bi hauek, gorria berdearekin, eta hemen zer dugu? Hemen badugu beste bat. Ekartzen dugunea, hasiko bagina egiten, diagonalean, adibidez, diagonalean dago. Nik bi hauek lotzen baditut, ze gertatuko zait? Puskatuko duela, hau. Orduan, hau ekiritzeko prozedura bat ikasi behar dugu. Eta ez dago besteik. Ezin dugu, lotzen dugu bakoitzean, hau puskatuko dugu. Orduan, hortarako, hau jakin behar dezute. Prozedura hau. Hemen lotuko jarriko dut. Ditugu. L handia hau da, L txikia bigarrena, R txikia beste hau, eta R handia eskubikoa. Eta hortik aparte ditugu. R, badakizuen bezala, R lehena, deituko dugu gestea bezala, erlojuan kontra, R, orduan, ingo genuke hau jetxi. Hau gesteko modu desberdina daude, badizaiteke bia jetxi eta igo, eta horren hau bakere jetxi da, edo izaiteke zuzenean hau jetxia, esku batekin, edo behaz batekin. Hori jakin da, geho dugu U lehena, hori da arrojoan kontra, horren U lehena ara izango litzake, R lehena horrela izango litzake, U ezkerretara, F da aurreko aurpegia, horran, era hortara, eman bako nuke, erlojuan kontra, Uk leheno bezala, F erlojua bezala, eta gero ditugu U lehena goikoa ezkerretara, eta R txikia leheno bezala. Eman bako dugu, aurkakoa mugimendu eginez. Orduan, prozedu jarraitzeko, zer egin behar da, lehendik, jarri behar ditugu, biak ez diagonalean, baizik bat bestean, behan, bestela ezin dugu egin. Orduan, hemen arazo bat dugu, diagonalean dagola, dena osatuta dago, eta hemen diagonalean. Hortarako zer egin behar da? Beti bezala, jumarko dugu hemendik, eta horre eraman. Eta diagonalean dagona jarriko da bat bestean azpian. Guazen egitea. Eramaten torrea, eramatu dut horrea, igotzen dut, eta bain ikusten duzun bezala, parean daude. Biak. Parean baldin badaude, eta bi bakarri falta baldin badia, bi bikote, jarri behar dira. Biak goiko aurpegian, goian egon behar dute, ez behar, baizik goian. Eta prozedura jarraituko dugu. Horran hasiko gera. R lehena. U lehena. R handia lehena. U. Ezkerrera. F lehena. U. F lehena. Ez F bakatu. U lehena. Eta R. Hau igo behar dugu. Mantenduz. Berriz da. Orduan, ikusten duzuen bezala, ja baditut.
Orduan, momentu honetan lortu dugu. Hau kenduko dut. 3x3 bezalako kubo bat egitea. Orduan, orain, egingo nuke hemen bezala. Hasiko bainake, erabakitzen zein izango den goiko aurpegia. Txuriakin egian ez, txuria izan deteke. Orduan, hemen egiten gendun bezala, gogartzu zaitezte. Adibidez, orduan, hemen dugu bat berdea, orduan ematen dugu horrea. Lehenengo zer egiten zen? Lehenengo egiten zen gurutzea, ezta? Orduan, hemen dugu. Ikusten duzuen bezala, gurutzea da, hau da handiagoa, hau da zentroa, eta ja lortu ditugu bi. Hemen dugu gorriarekin, orduan, jaisten baina badut, horrela, ja baditut 3, eta orduan bakarra falta zait. Hemen dugu urdina, orduan, nahiko simplea da, ezta? Ekartzetonea, eta ja badugu gurutzea eginda. Orduan, gurutzea egin ondoren, hurrengo pausoa zer zidan 4 erpinak jartzea. Orduan, hemen dugu bat, goaz izaten hori egitezen, ezta? Nik uste dut, baietz, hau, beste bidea behiratu, eta, igo egitezen, gero ben urdina laranjakin ekartzen dugonea, goaz izate, ezta? Atzea, ekarri igo, hurrengoa izango ditzake hemengo hau ere bai, eta bukatzeko beste hau, ezta? Jartzen du azpian, atzea, bi honea, igo, alde batean jarri, eta igo. Pauso hauek, hobe duzute ikusteko 3x3koa, bestela bideo oso luzeatako litzake. Orduan, gogatu zaite, nik uste dut hau egiteko, jakin barra zutela hau egiten, lehenengo. Orduan, pentsatzen dut, hau badakiztola ondo egiten, gio pauso hau bateko. Orduan, hau egin ondoren, hurrengo pauso hau bakizu zein den, hemengo ertzak jartzea. Orduan, kaso honetan, hasiko geha egiten. Bat, gero hemen beste bat, gero hemen beste bat, eta azkena, hemen dugu, eta erauntara, desente egin dugu, goiko aurpegia, bigarren pisua guretzako hau da, bi pisua egitea, eta faltako litzaiguke 3. Orduan, 3. bakezue, beko egiteko, buelta eman barzaiola, eta azaltzen da batzutan hemen arazo bat, eta da guk gurutze egin behar dugu. Orduan, gurutzea egiteko, horiarekin, bekoa, guk zer egiten dugu? Normalean, bakezue, jarri bat zen erauntara L bat, edo J bat hobeto esan, J bat hemen, eta osatzen genuen, ezta? Egiten genuen erauntara, horrela, eta gero jetxi, eta lortzen genuen, L zena zuzen bat, eta gero gurutze bat. Hemen, hola eginda, atatzen zego zentro bat batekin. Hau, inoiz ez zaigu gertatzen. 3x3koakin. Baina hemen batzutan gertatzen da. Hortarako beste prozedura bat jarraitu behar dago, noski. Orduan, zer egingo dugu? Alduguna. Egingo dugu, bentsat, bete aldugun gehiena, ezta? Hemen jartzeu bat ezkerretara, hemen ez dugu, baina hemen badugu, orduan bentsat, guazen ere ontara egitea. Jarriko dugu. Beti bezala, lehengo prozedura berdina, erabiltzen genuen prozedura gurutze egiteko, eta osatzen dugu guztia, ikusten marra eta bat ere, baina hemengoa faltatzegu. Orduan, hortarako prozedura hau izango litzake. Eta denetan luzena da. Hemen, jarriko dugu. Orduan, egingo genuke erauntara. Hartuko genuke, eta gaizki faltatzeguna hartza, guri begira jarri, eta eraunta izango litzake. Bik esan nahi du, buelta erdia, itzuli erdia. Eta parentesekin bali bada, biak batera. Bestela, bat bakarra egin behar dugu. Horren, hasiko egiten. Bi mugimendu RR. Horren, bat, bi, biak batera.
Bi, be, atzekoa, bi. Nahi den lekura. Bat, bi. U, oikoa, bi. Bat, bi. LL, ezkerrekoa diela, bat bakarra. Bat. Bi, u. Bat, bi. R lehena. Bat. Bi, u. Bat, bi. R, gora. Bi, u. Bat, bi. Jarretuko dut hemen. Bi, F. Bat, bi. R, bat. Bi, F. Jarriko dugu. Bat, bi. L lehena. Igotzen dugu. Bi, B. Bat, bi. Eta, azkenik, bi. Bat, bi. Eta, lortu duguna izan da, gurutzea. Orduan, hau da, prozedurerik pixka bat luzeena eta zailena ikasi bat dena, nik uste dut hau oso zaila ez dela ikasteko, baina ez da gaina askotan erabili behar. Batzutan bai, eta beste batzutan ez. Oira, atatzez egunean, gurutze ate berrian, irukoa, ezta? Marra bat eta beste batekin. Orduan, hau egin da, ja, hasi beharko nuke, hurrengo pausoarekin. Bakoitza bere kolorean jarri, gurutzea bukatzeko. Ja, badugu, urdina, gorria, berdea, laranja. Bale. Orduan, gurutzea egin ondoren, hurrengoa falta zaiguna da, bukatzeko, erpinak. Orduan, erpinak, egon barute bakoitza bere lekuan. Hemen ere arazo bat ere gerta daiteke. Badakizue guk bat kokatzen dugu eta beste hiruk mugitu egiten direla. Hemen gerta daiteke halako zerbait ez izatea. Bi ondo jartzea eta bi gaizki. Orduan, kasu hortan beste prozedura bat jarraitu beharko nuke. Kasu hortan oso sinplea da, Erpina falta zaizkigu. Orduan, azkeneko pausoak egiteko pasa dugu eta ze gertatzen zaigu? Gertatzen zaigu hau ez dagoela bere lekuan, hau dago bere lekuan, hau bere lekuan dagoela, eta hau ere bai. Bueno, hau ez da inoiz gertatzen hiru bider hiruko batean. Badakizue, hiru bider hiruko batean, bat ondo dago eta hiru gaizki daude eta mugitu iten dira, edo lauak daude gaizki. Bueno, edo lauak ondo, noski. Eta kasu honetan, gertatu zaigu, bi ditugula ondo, hau, eta beste hau, eta bi gaizki. Hau, eta hau. Orduan, zer egin behar dugu? Azkeneko prozedura hau ikasi behar dezute. Bestela, gureak egin du. Ezingo genuke aurra jarraitu. Edo zer gauza eginda, atako litzai guke beti, bi gaizki, eta bi gaizki. Orduan, prozedura hau da, oso simplea da. Orduan, egiten da erantara, nahi dezuten bezala jarri, pausa ematen dugunean, atzeatu ingo gera berriro, Hasi beharko dugu, aurre beste pauso batzuk ematen, baina berdin du. Asuntoa da, hau kendu beharra dugula. Orduan, bi buelta erdia, txikiari, horrenik ingote erantara, buelta erdia, eta mandio buelta erdia, bi, bat, bi, R-ri beste buelta erdia, bat, bi, eta, bueno, erantara jarriko dut. Urrengoa, txikia eta handia, buelta erdia, bat, bi, R-ri buelta erdia, eta buelta erdia. Bueno, erantara, gurutzea mantentzen dugu, eta arazoa izan dugu, puskatu zaigula gurutze honen bakoitzaren kolorea. Horra, berriro hasi beharko genuke egiten, ezta? Bagoazen egitea, bestela, atzeatu ingea, momentu honetan, baina, bueno, nahiko normala izaten dago, Pauso ematen dugunean, atzeatu egiten gehalako. Vale. Dabil nahi duen bezala, hau desegita hasi zait. Horran, hau dugu, gurutzea, bakoitzea bere kolorearekin,
Horan, urrego pausua, bagezu dela, lau erpina jartzea. Horan, erpina bat ere ez dugu ondo, itxuraz. Bat dugu ondo. Orduan, egingo ditugu bi aldiz, eta ja, bakoitza bereko ere da. Bat, horran hau mantentzen da, eta horran hau etorko da honea, eta kitxo. Bueno, ja bakoitza bere lekuan dago. Ikusten zuen bezala, bere lekuan dago, bere lekuan dago, bere lekuan dago, eta bere lekuan dago. Orduan, izango izateke honen azkeneko pausu egitea. Bi hauek bere lekuan kokatzeko. Goaz izate pausua zeintzu ziren, simple egiteko. Aurreko bideo batean bat zegoelako, eta ez du inongo problemik ematen. Bat lotzen dugu, eta gero, hau egiten dugunean, izango dugu kubo osoa. Bueno, ikusten zuen bezala, ja, oan osatuta dugu. Gogoratu zaitezte, hau egin hasi aurretik, praktika bat, eta ondo manderatu behar dezutela, irubider irukoa. Eta hau egin ondoren, honekin hasi beharko dezute, baina ez lehenago. Bueno, nik espero, eta esperantza horrekin nago, bideo honek lagunduko dizuela, lau bider lauko kubo hau egiten. Honek zailtasun gehiago du, ikusten zuen bezala lan gehiago du, baina nik uste dut oso polita dela eta originala. Lan gehiago izan arren, prozedura gehiago daudelako eta guretik gehiago eman behar dugulako. Erronka handiago bat. Oso ondo, beste bat arte, agur.